Bueno, azkenean gure elkarteko helburua beraien bizi kalitatea hobetzea da, ezta? Eta horretarako guk egin behar ditugu gure aukeran dakogun tresna guztiak erabili. Horietako aukera bat teknologia da eta gaur egun teknologia oso garrantzitsua da rehabilitazio arloan eta 5 urte barru segurazki izango da tresnarik eta garrantzitsuena. Orduan, jakitun izan ginen exoskeletoa buruz, bagenekien beste gaiztasun batzutan ona zela, bai iktusetan eta beste batzutan, baina jakinkan nahi genuen ia esklerosian eskoetxan onura izango zuen ala ez. Orduan, azkenean teknologi guztia probatu nahi genituen, probatu genuen exoa, pazienteekin demo bat egin genuen, ikusi genuen onura bat zeukala, eta hortik aurrera erabaki genuen beste esklerota batzu probatu eta bar, erostea eta estudio bat, ikerketa bat egitea, jakiteko nola sortzen duen onura esklerota horrek esklerosian eskoetxan duten pazienteetan. Ba, lotuten noiela. Bai gorputzez eta bai hainketan be, bai. Gorputzen ez dut zer igerten, baina hainketan igerten dutena da pausue zuzen emoten dutela edo bardinin emoten dutela bai eskumiko hainkakin eta bai eskerrekoaz. Belaune mugitzen dut ondo, a ber, dobleten dut ondo bai belaune eta bai orkatile. Eta igoten dut pausue emoteko era honien, bai, hainkabata eta besti. Onura emozionala hasteko ja pila batekoa izaten da, baina funtzionalki hitz egin behar badet, bai orekan, bai indarran eta bai fatiga lantzeko ere bai. Ba, askoz be zuzena sentitzena, topetena zuzen, tente eta oreka hobiagoaz. Ibilileiket makila behian gaini gitzi ikutute edo bape bez. Askoz be zuzena nabil eta inder gehiagaz ibiltzen da. Egun epe pasaulek itxuaz ondo ibiltzen, igual hogei minutxuko zezin hori egin da gero, bazeten dut, ba, egun guztize eta bizamunera arte be, agundetuzte horreka horrek eta inder horrek. Egun gehiagotan ibili gaizenien, estudio itxen egon ginenin, egun bira arte ibiltze ginen aprobak eitzen, eta azte burura arte, azte lehena eta martitzen egin eitzen dira. Eta zapatu domekan be, askoz be, zendua eta ziurtasun gehiagin ibiltzen itzen. Bai, azkenean exoa erabili ardute bai ibiltzeko gaitasuna duten pertsonak, ala bai ibiltzeko gaitasuna galdu duten pertsonak. Ibiltzeko gaitasuna duten pertsonetan lortu nahi duguna da patroi anormal hori hobetzea, ez? Eta patroi normal bat bihurtzea. Eta ibiltzen ez duten pertsonetan lortu nahi duguna da indar gehiago egitea hanketan eta indar gehiago ere egitea enborran zutik denbora gehiago mantendu ahal izateko. Zatitza hobeto. Norberan buru ikusitze hobeto da bilela ez dozule hainbeste trabetan hainkie, ba, zigurratu petzen, za, orduan beste indar bat daukezu moralmente eta asko egiten dago.